Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zugan espero duten guztien indarra, entzunarren gure eskariak, eta gizakia ahula denez, eta zugabe ezer ez dezakenez, zure graziaren laguntza iguzu, zure aginduak gorde ahal izateko, eta gure ekintzez eta irrikez zuri atsegin emateko. Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburutik. Elias sortu zen sua bezalako profeta. Haren hitzak zuziak bezala erretzen zuen. Gosetea ekarri zuen Israeldarren gain, eta asko murriztu zuen herria bere jainko zaletasun sutsuaz. Jaunaren aginduz euria egitea galerazi zuen, eta 3 bider zerutik sua jetxierazi ere bai. Zein ospetsu izan zinen Elias zure mirariengatik. Nor harrotuko da zu adinakoa delakoan. Zuk ekarri zenun hildako bat bizitzara. Goi-goikoaren hitzez, hildakoen egoitzatik aterata. Zuk erregeen ondamendia ekarri eta ondizkiak agintetik bota zenitun. Zuri jaunak agiraka egin zizun Sinai mendian, eta zigortzeko be erabakiak azaldu. Zuk erregeak igurtzi zenitun, sinisgabekoen aurka mendekatzeko, eta profetak igurtzi zenitun zure ondorengoak izateko. Suzko zurrunbiloan eraman zinduen, suzko zaldiek zeramaten gurdian. Idatzirik dago ezarritako sasoian etortzeko azerala, jaunaren sumina lertu baino lehen baretzera. Gurasoak eta seme-alabak elkarrekin baketu arazteko, eta Jakoben leinuak indar berritzeko. Zorionekoak ikusi zinduztenak, eta maitasunean lokarturik daudenak. Gu ere biziko gera bai, Elias zurrunbiloan desagertu zenean, haren espirituaz bete zen Eliseo. Bere bizitzan zehar, ez zuten buruzagiek ikaratu, inork ere ez menpean hartu. Ezerrez ezinezko harentzat, heriotzako loaldian ere profetagintzan jardun zuen. Bizi zela mirariak egin zituen, hil ondoren ere harrigarriak izan zirenaren ekintzak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren naia. Zoazte pozikaren gana, gora eta gora hari kanta. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan ziren ikasleei, otoitz egitean, ez ibili, esan eta esan, gentilak bezala, uste dute eta haien hitz jarioari esker entzungo zaiela. Ez izan haien antzeko, badaki eta zuen aitak zer behar duzuen. Zuek eskean hasi baino lehen. Beraz, zuek honela egin ezazue otoitz. Gure aita zeruetan zerana,
santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Izan ere, zuek besteei haien hutsegiteak barkatzen baldin badizkiezue, zuei ere barkatuko dizkizue zeruko zuen aitak, baina besteei barkatzen ez badizkiezue, zuei ere ez dizkizue barkatuko aitak zuen hutsegiteak. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kristauontzako otoitz nagusia, oraziorik printzipalena, aita gurea dugu. Jesusek berberak erakutsitakoa delako. Jesusen hitz berberak direlako. Are gehiago, nola otoitz egin behar dugun modu hortan erakutsi nahi izan zigun Jesusek. Eta aita gurearen inguruan, gaurko evangeliontan, bi gauz entzun ditugu. Aurretik, Jesusek esan digu ez degula hitz askorik erabili behar otoitz egiteko. Jangoikoak badakielako ze behar dugun. Horrek ulertzen ematen digu gure otoitzak bihotza behar duela gehiago. Maitasuna, sentimendua, jangoikoarengan pentsatu berarekin bat egitea, hori dela importanteagoa hitz asko esatea baino. Honek ez du esan nahi, hitzik esan behar ez direnik, hitzak esan daitezke, baina hitz horien sentiduak dauka garrantzi handiagoa. Hoixe da, Jesusek ulertzen eman nahi digura. Batez ere bihotzetik sortzen den otoitzak balio duela gehiago. Eta ez bakarra ahotik ateratzen dena, akaso gutxiago pentsatuz edo ez gutxiago sentituz. Eta horrek ez du esan nahi balio ez duenik, baina gehien balio duenak bihotzetik ateratzen dena da, hain zuzen ere. Gero aita gurea, erakutsi zien bere ikasleei mundu guztiko herrialde eta hizkuntz guztietan gaur egun esaten den otoitza. Gauza ederra da. Bakoitzak bere hizkuntzean Jesusek arameoz erakutsi zien ikasleei eta denok hitz berak esaten ditugu jangoikoaren gure bihotzetik otoitz egin ahal izateko, jangoikoarekin bat egin ahal izateko. Azken finean, kristau otoitzak baditu bi dimentsio bezala. Dimentsio bat, hain zuzen ere, jangoikoa bera adoratu eta berarekin tratua izatearena bezala. Alde batetik, adoratzen dugu, bestetik, eskerrak ematen dizkiogu, bestetik, barkazioa eskatzen diogu, bestetik, behar ditugun gauzak ere eskatzen dizkiogu jangoikoari. Baina azken finean, Jesusek erakutsi nahi izan digu, halako konfiantza eta gertutasuna eta maitasuna sentitu behar degula jangoikoari errezatzean. Horregatik aita guretzako oso ohituta gaude, txiki-txikitandik, hala entzun dugu aitaren eta semearen eta gure aita eta horiek denak, baina judutarrentzako pentsatu behar dugu izugarrizko nobedadea zela. Kasik eskandalo bat dena. Jangoikoari aita, Jesusek abba esan zuen, kasik aitatxo bezala. Hau da, modu ume txiki batek bere atxei esaten dion bezala. Gertutasun eta kariño horrekin. Horregatik, Jesusek nahi du jangoikoa gertukoa senti dezagula. Adiskide batekin bezala eduki dezagula tratua. Eta horregatik erakutsi digu otoitz ederrau. Eta otoitzaren ondoren eta honekin bukatuko dut, Jesusek gauz bat azpimarratu egiten du. Hain zuzen ere, zazpi eskari edo zazpi dimentsio bezala arkitzen ditugu aita gurean eta horietako bat azpimarratu nahi izan zuen Jesusek erakutsi zien aldi hartan. Esaten digu, izan ere, besteei hutsegiteak barkatu behar dizkiegula. Eta guk barkatzen diegun bezala, jangoikoak ere ordu barkatuko digu. Eta Jesusek halako hitz serio bat erabiltzen du, guk entenditu dezagun ez gu ikaratzeko, ez gu bildurtzeko, horietzan bere estiloa, baina bai guk uler genezan berarentzako oso gauza importantea zela, oso beharrezkoa. Eta esaten digu, zuek besteei barkatzen baldin badizkiezue, haien hutsegiteak,
zeruko aitak ere barkatuko dizkizue zuei. Baino barkatzen ez badizkiezue, ordun ere zeruko aitak ez dizkizue barkatuko. Modu honetan, esan genezake Jesusek gehiago azpimarratu nahi duela, zeinen zentrala, zeinen beharrezkoa dan gure erlijioan barkazioa. Nahi du Jesusek, kristauon ezaugarri bat hoixe izan dadila. Garai hartako kulturaietan eta kultura humano askotan, nik gehienetan esango nuke, mendekua izaten da halako jokaera edo jokabide normalena. Norbaitek gaitz bat jasan duenean, besteari gaitz hori jasanarazi nahi dio eta akaso okerragoa. Jesusek ez du kristauen artean olakoak izan gaitezela. Honek ez du justizia ukatzen. Justizia egin behar dela, gauzak bere tokian jarri behar direla, baita errudunak bere zigorra merezi dezakela, hori ez du ukatzen honekin Jesusek. Baino bai bihotzeko gorrotoa, mendeku gosea, besteari kalte egiteko intentzioa. Holakorik kristauak ez du eduki behar bere bihotzean. Horregatik Jesusek gonbidatzen gaitu barkatzera. Eta barkazioa maitasunarekin oso lotua dago. Hain zuzen ere, kristau maitasunean ezaugarri ezinbesteko bat, ez bakarra baino ezinbesteko bat, barkazioa eta adiskidetzea da. Eskatzen diogu bada, orain ekainan, Jesusen bihotzaren hilabetea ospatzen ari geran hontan, berak eduki zituen maitasun eta barkazio eta adiskidetze sentimendu guzti horiek bere bihotzean, guk ere gure bihotzetan eduki ditzagula. Eta gure eskariak egingo ditugu, gaurko honetan bereziki gogoan izango ditugu gerran dauden toki guztiak edo gatazkak dauden leku guztiak konpondu daitezela. Benetako bakea, benetako adiskidetzea nagusi izan daitezela guzti horietan. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko dugu, batetik Laura Baranda, Berriozarren hildena, baino urtetan Areson bizitu izan zena. Eta berarekin batera ere gogoan izango dugu Jose Martin Baraibar lehitzen hildana. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Ama maite Maria, egigozu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Egin dezagun otoitz. Zuk eman diguzu jauna, orain aurkeztu dizkizugun doai hauen bidez gure gorputzarentzako janaria. Eta sakramentu eta gure espiritua berritzen duen sakramentua. Iguzu ontasunez, beti eduki dezagula gure bizitzan doai hauen laguntza Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ere korri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta eriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospeta hiltzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua,
Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogitardo hauek zure espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza begoa aitortzen, zo jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi daitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezurregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea.
Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure misterioen komunionek jauna, gure zurekiko batasuna adieraz dezala eta Elizarena gauzatu dezala Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedeinka zaitza dela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak gera, Kristorenak betiko izango gera. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak. Kristorenak ziraden gure gurasuak, baita ere euskaldun benbenetakuak.